Legeak, Euskal Presoei bereziki aplikatzeko sortua, bizi osorako kartzela zigorrak albidetzen ditu. Aldarri hau, Euskal Herriko plaza guztietan ozen adieraziko dugu. Bizi osorako zigorrik ez. 7/2003 legeari ez. Esan behar dugu, harriduraz bizi izan degula, azkenengo asteetan egon diren egon den guztiak, esan diren gezur guztiak, garbi zegoelako, hemen antolatuta zegoen martxa, ez zera inundik inora, ez omen aldirik, ez ezerri gorazarre egiteko, eta hori, sareren ibilbidean gurekin mobilizazioetan, ekimenetan parte hartu duten eragile, talde politiko, instituzio ezberdinek, garbi eukita ere, bidea ireki die, ultraeskuinari, esan dituztenak esan da ere, ba, beraien nahi zuten konfrontazio ere mua sortzeko. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?